Kaixo, ni Gorka naiz eta gaur labako esperimentua egingo dugu. Espero du gustatzea. Beharko dugun materiala izango da botila bat, ura, olio vegetala, enbutu bat eta gure koloreko kolorante preferitua. Linterna bat eta linterna bat. Lehenengo hartuko dugu botella eta olio vegetales beteko dugu 3 laurden. Gero, beste guztia urez beteko dugu. Eta 10 tantan gure kolorante preferituarenak botako ditugu. Hau zatituko dugu baitzatzara erargiak. Eta linterna batekin jarriko dugu azpian eta horrela geratzen da. Kaixo lagunok, gu Aner eta Juri gara eta gaur globaren esperimentua egingo dugu, espero dugu gustatzea. Materialak dira botila bat, ozpina, bikarbonatoa eta globa. Lehenengo, ozpina botilaren barruan botako dugu. Eta bikarbonatoa globoan. Gero, globoaren ahoa botilaren zuloan barruan ipiniko dugu. Eta globoa astinduz, bikarbonatoa eta ozpina nahastuko dugu. Eta ozpina reakzio bat egiten du bikarbonatoarekin. Eta loba puzten da. Kaixo lagunok, gaur
non flotatzen duen arrautza esperimentua egingo dizuegu. Materialak dira, edalontzi bat, Ur botila, goilara bat, gatza mantel bat, eta bi arrautz. jarriko dugu mantela ez zikintzeko. Gero, konprobatu behar dugu ez duela flotatzen. Ez du flotatzen. Baina zer gertatuko da urari gatza asko botatzen badiogu? Botako diogu ura gehiago. Zarai. Orain. Baina ez bota gatza gutxi bestela ez da aterako. Orain koilararekin bueltak eman. Eta orain